favor, bajad los luces, vamos. No podéis dividir por los laterales. Burrukakide bat, Frankoren poliziaren eskuetan erori zen. Iluntze hartan bertan, Txominek bere arrasate hain maiztea utzi behar izan zuen. Gaur, egun sendiarekin itzulia ez, Txomin. Euskal Herriak laizter, zorionez, ikusiko duen askatasun egunaren egun sentiarekin etorri aiz. Txomin, egun horren mezularia aiz. Negar gogotik egin diago gaur goizean. Baina hori zean izen fresko bolada ekarri duan. Eskerrik asko, Txomin. ¡Hola, Txomin! Borroka luzea da. Baina Euskal Herria Txomin aintzindari aurrera doa. Bere heriotaren kolpea iluntzi beharra. Benetan latza izan da. Baina bego ziur, Txomin, ironia biziz hartzen zituen, berak ere. Hemen, etzi gabe, aurrera joteko hitzarmen bat egiten. Amnistien aldeko gestoren ordezkaria. Euskal Herriaren politiko guztien amurrik beroena. Heriotza derrigorrezkoa dela abakigu. Edozein momentutan iritsi daitekela ere badakigu. Eta hori dela izan, zer egin behar dugu? Onartu zure dira dugu. Ez, guk ez dugu onartu betzara. Zergatik ez dugu onartzen garaiko berezu. Lehenengo eta barkatu Txomin, ez zenuen inolako eskubiderik, era honetara, momentu honetan, zure bizia hartzeko. Eta zure egiotza amartzeak, beste gauza ere askoretan amela, onartzea zurutatzen du.
Euskadiko arkaitza da. Arkaitz bizia, sustraiak dituena. Euskal erresistentziaren simbolo bihurtu zera gaur. Zoginen erantzi ditu sustraiak. Horren urte dute, ere gaiaren ezkupanko. Errefusiatu politiko izan da urte horretan. Eta baita ere jasan, errepresio morta guztiak. Frantses kolonioaren jokaera onartezina aurrera oso latzak ematen ari da. Presoen egin begiratzea aukatzen. Batzuk esaten dute, ez dutela zure bizitza bi zatitan banatu nahi dute. Bat frankismoaren aurkako militante eta besteak erostikoak. Bata onartzen dute bestea gaitzetsi. Eta ez hori bakarrik txobi. Zulo bat irekin nahi dute, zu eta zure lagun diren militanteen artean. Zu negoziatzailea honen zinen, eta besteak fanatiko bortitzak. Zer nahiago lokete hori baino? Ondo dakite hori gezurra dela. Euskal Nazio Askapenerako mugimenduak aspaldidanik eskaini zuen posible den irtenbide bakarra. Eta hori lortzeko bitartekoak jarri ere. Eurak putre harrakariak dira negoziatu nahi ez dutenak. Herri honen sufrimentuak luzarazten ari direnak. Baldintza berdinetan lan egiteko posibilitateak ukatzen dizkigutenak. Baina kontuz, aurrera doa horie. Gaur, milaka eta milaka abertzalean, sorinen galeraz minduri gabe. Baina bide zuzenetik goazko da jakiteak, ematen duen poza ere badaukagu. Euskadiko Amnistiaren aldeko batzordeko arro sentitzen gara. Preso eta errefusiatuen alde daramagun borrako honetan, herriarekin batera protagonista izateaz. Eta zin dabizu gutxomin, presoen irtera eta errefusiatuen itzulera lortuko dugula. Zin dabizu gu, egunen batetan, herri hau azpe izan dela. Hauxe da Euskadiko Amnistiaren aldeko batzordeok egiten dizugun omenaldi postumoa. Indar askatzaile bihur dadina, zureganako dugun maitasun guztia. Gora Euskadi eskatuta! Gora Euskadi sozialista! Gora Txomi! Ciomini
baina barkatuko idatu eta nirekin ados egongo zera txoli, lehen dariziko hitzak zure amatxorentzat izango dira. Etxe zuriko handa, eskerrunda, onerako zeina eman dezulako herriaren zat. Emaztea, eskerrik asko maite duzulako horren beste, eta hiru seme eder mundura ekarri dituzulako, eskerrik asko. Eskerrak etxeko guztien, anaia bera. Eta zuen, irautza hemen zaudete, arkaitz eta ingoz, zuen maitatxo zaintzia gaitik, nire esker, nizkiako irrindiakina. Duela, egundak urte, gure azarek, zuentzen bidez, ezartzen zituzten lurraldetako mugak. Zuentzpean, hartzen zidan herriarentzat erabakiak, herriaren zerbitzurako arauak. Zuentzabeti atari onduan, etxe zuen bezala. Zuentzartean, amodioa eta erromeriak. Zuentzen izan da Euskal Herrian, gidari, lagun eta babes. Baina, adina, bizarra, bagoa eta inbeste artean, badago, zuenez bat, abertzuentzat, eredu eta irudi dena. Gernikako aritza. Duela 54 urte, aritz horrek, kirmu herri bat eman zuen, etxe zuriko arrasateko herrian. Iturbe eta baso, txori, kirmu lerde, kirmu zondo, kirmu maletu, herri honen onerako. Hemen zaude, ez zanta txori, baina zuetzeran noiz izango, zuentze horia. Zuentzera gure artean gidari, lagun eta babes. Zu jarraitzen duzu izanez, Gernikako arbolaren kirmu ederrena, zuzera abertzan guztientzat, gure Gernikako arbola. Irekin batera, hainbat, lagun eta gudari ere urdirena. Txabi, txikia, argala, telesporo, santi, denak erakutzen dituzue, zautza, bali. Independentzia eta sozialismoa ez direla hitz hutsak. Gure herriaren helburuak baizik, eta gure herrian gudari bakar bat biziren bitartean, herri honek tikko eta zu iraungo du. Eta hitz horiek independentzia eta sozialismoa borroka bateko hitzak dira, borroka baten elkarturik lortzen direla. Horrelaxe sinistu zuen txoriek, eta horrelaxe jarraitu zuen eta eman zuen bere bizi osoa. Egia da, pertsonaki ez zuela ezer hori jaso, bazekien etxaiek zer emango zion. Baina algai, gogo, dinko jarraitu zuen txoriek, nahiz karatzera zuen, nahiz deportatua, nahiz konfinatua, nahiz ezilatua. Txori izan da, eta jarraituko dut izana gure eredu eta gure aintzindari. Batzuk galdetuko dizue. Merezi ote du, 20 urte luzeak herriaren arte emanak hain gutxi oraindik jasotzeko. Txorinek erantzungo dute. Erken eta tentenak dira hori
dena. Inpozik eman du nire bizitza herriagatik. Badakitelako herri honek ez duela etziko. Badakitelako herri honek irabazi egingo duela. Hori erantziko dugu. Jakin izan balu, orain bertan hemen markarien abertzaren borroka, denon artean esan dugula garbi eta zintzo, zeine begiko, zeine kutxun eta zeine maikia dela. Naizta! PNV! Eta ea, aurka, hor! Ez detuzte harrituko zidan. Zuk badakizu urtietan zehar zer gertatuan ere. Eta zenbait gutxikiri eta zenbait Urtsak aizeak daramakiena egiten ari dira egin daudetan, esanaz. Frankismo garen arte, ezan terrorismoa, txondi eta bere erakundea egiten zitenaz. Franko ondoren terroristak dira. Baina zer gertatu da hemen, nor gertatu da hemen, zer da hau. Abertzale izatea, herria maitatu, herria defendatu, eta herria askatzen saiatzea da, txorriek egin duena. Lehen, orain, eta beti, jarraituko duela egina. Gaur egun, bai PNV, PNV-ko ondo zegoela egina. Badakizuten gazteak, beste asko nire adinatu zutenok sortu, baina gaztiun batez ere esan behar diet gauza. Garai hartan, manzana zertikazio egintza, karrero barko jarraitu, eta geroztiko guztiak salain eta kondenak egindu beti PNV-ko eurokideek. Gauza bat, pentsatuko dute, eta horta baiarra zuia dute. Txondi, eta esker, gaur egun PNV legeztatu bat da. Oraindik ere itxikirik egiago izan dituzte. Presoa, kalera, amnistia osoa! Presoa, kalera, amnistia osoa! Presoa, kalera, amnistia osoa! Presoa, kalera, amnistia osoa! Amnistia osoa! Amnistia osoa! Amnistia osoa! Amnistia osoa!
Txominen etxera eraman behar dugu lehenengo bere gorpua kotxea. Eta gero ekarriko dugu, zurruti dago eta. Gero ekarriko dugu lepoan. Herriak ez du barkatuko! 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 Ez du barkatuko! Militarrak! Gora! Militarrak! Gora! Eta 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 militarrak! Euskadi bizi behar dute! Euskadi bizi behar dute! Euskadi bizi behar dute! Euskadi bizi behar dute! Ez da esarik ez! Amnistiarik gabe! Odola bere alde zemateko, Eusko Udaldia dira Euskadi askatzeko, Etorri hauko odola bere alde zemateko, Irrintzi bat entzuna menditon korrean, Guazen gudarira ikurrinen artean, Irrintzi bat entzuna menditon korrean, Guazen gudarira ikurrinen artean,